Nobela honek epaia egiten aldetik, gaurko kausaren nondik norakoak bildatuko natzaizue. Gaurko nobelaren izateko arrazoia honako hau da. Kultur elkarteen konpromisoa. Zehazki esan da Euskal Kultur elkarteen konpromisoa. Garbinera beri ez da epaitzen kultur elkarteen helburua. Bertako partaileen jarrera eta konpromisoa baizik. Dena den, aipatu bada daukat, gaurko nobela honetan dei garrantzitsu bat izan dagoela. Beraz, momenturen batean gainean postu egingo zaituzte. Hau esanik, hasi beti epaiketa. Fiskal jauna, zurea da hitza. Nire jauna tratatu nahi nuke. Euskal Herria, anizenez, herri izaten da, borrokalaria, baina azkenaldian, etxerokia benetik, edo eta kultur elkartean biltzen dutena, baina azkenaldian, politikatzen dira, España pero guztia. Si tengo que traer ese trabajo, que si me ha explicado el otro, que si tenía que hacer no sé qué. Ahora, en fin, nada. Bueno, aquí ya ahora, hemengo ikasleak okay, horako kultur elkarteko partaia aktibo direla. Eta oso potentzia daude, eta autokontzientzia garatu dute, eta horrekin da, gaur eguneko kultur elkartea da rakasta. Eta, baina ahora kultur elkartek izatu da, esan dute kultur elkarte hauek Euskal Herriko identitatea mantendu eta garatu dutela. Eta hor barruan, identitate horren barruan, Euskal Herriko identitatea dela euskera, eta hau eskatzen, azpedera hartu, eta gagagun kompromisoa, flipas, ez que nabarmena da, Hombre, que increíble. Oye, espera, que despierto un juicio, todo te llamo, ¿vale? Compromiso. Ondotxo dakizuen bezala, Euskara Atzarra mila jarriz da, bertan bat eta elkarlanean aritzeko basmotan Unibertsitateko Euskara bustatzeko intentzioak. Baina jakirik ez zen aplikatua? Nabarmena da Euskararen aldeko konpromisorik ez duzuela, eta zer esanik ez Euskal kulturari agokionez. Zuetako zenbatek parte hartzen duzue kultur elkarteren batean? Bakatu, badakizu zegoen kultura elkarte bat, ala? Nola jakiko duzue? Zerrien porroi gara, Ike, esan bat nahiket, hemen dagoen espainolez, xaik egin bezala, espainolez, y espainol keri dela. Sí, mucho. Euskal kultura momentu honien dagoela esateko lotzen ikasteko zuen, benetan, hemen euskaraz bizizan jendiek universidadien erderaz bakarrik berbaiten lauetan, benetan lotarik ezeko zuelako gozak esateko? Reggaeton musikako zare amorratuak zarete, eta inoiz ez zarete baten euskal kulturarekin lotutako egitaldietara. Bueno, gero korrika, eta gero bezala guztate beti euskaraz izan edu kamisetakin, eta gero erdera musa besterik ez hauan. Bueno, tira, gai horrek zura jatuna. Horain zuen, zanta, hau ez da garrabia, gaur egun urtikoaren komentari maen hemen. Zenbat daude, zenbat ikasle daude, parte hartzen, horako elkarte batean, dena kontsortzea. A ver, zenbat den, eta gane hori izan izan, hori korretan biruzik materia, dena daude baren, borondate, hori gabe, ordu pila txarte, horako elkarte batean. Eta gainera, zentuzu gehiago.
beraien borondatez truko horretan. Eta horretarako, garri zuten lan lekuko, iazko ikasak izan ziren musik materiakoak, eta gaur egun segitzen dena goratzen aldean beraien borondatez hor lan egiten. Eta, bueno, zuena da, baina zuen. Bueno, egun ondan hori. Hala da, Roberto Andrea. Guk iruziko materia, kompromiso, kristona, bueno, nire lana, musutru, eta gina zera gogutra ez maia. Ezkerratiko piso materia hori, horren ezker, gaur egun ondotak jarraik edurako gogutra isotarratxo. Eta gina zu barren getu jarraikta. Ginen, hogei ikasle gure praktiak, eta hogei horretik amaote, ondiokan antzere, bizita soziala alde dara itxi, eta bueno, el tema tortu. Zenbat Parisozko Patricia honek horreko konstante badela zelako oportunidad eratu. Hori, azkenean, materia horretzen, kontratu ginen gizarte individualista eta konsumitzaile honetan, ez zelako lan egin dauen euskara eta euskal kulturan alde, eta gu benetan kriston konpromisoako gai ekiozu. Eta dute, bai, kriston konpromisoa. Bueno, bai dana, dugu horregatik ninazen dugu, baina orduko horregatik zakala egingo gutxik, así que ez da nahi da izan da. Bueno, Facebook hau darrakako dudanez, a mujeres hombres en controlista berria zeiten badakidanez, dobera honi amaiera bateko garaia irekera. Gaur egun, posturioa... Yo al bastante ni pensaste no que salir no me sale yo te quiero aportar saber de chachen ya aquí varios años en el Cateri y Cateri mucho tiene que hacer mucho para que ellos no lo hagan todo mucho no para que chachen el Cateri que es su y aún asko eta con eso ya que hago este papel de muy mucho la sangre roja porque yo esa niña necesita Bueno, era eta lekuko epaile eta fiskaliak izaneko guztia kontutan hartuta, ondorengo sententzia ematen du. Gaur egun posturioa goraldago, eta bizitza faltsua aurrera eramatea beharrezkoa da. Orduan, nobela hori irabaztea, akusatua dela argi dago. Hain zuzen ere, Gran Hermano aurrekoa esaten zuten moduan. No hay que hacer nada a cambio de nada. Agur!